Os he convocado para que conozcáis que en el día de hoy presento mi dimisión como concejal del Ayuntamiento de Ponferrada. Te presento, Ismael Nevenkata. Encantada. Yo no creo tanto en eso del partido, yo creo en las personas, ¿entiendes? Zinemaldira, gaurko prentsaurrekoan Josoi Nevenka filmeko taldea daukagu hemen, sail ofizialekoa, eta gurekin ditugu, honako hauek, Juan Moreno eta Koldo Zuazu ekoizleak, Mireia Uriol antzezlea, Isiar Goiain zuzendaria, Isa Kanpo gidoilaria, Urko Lazabal antzezlea, eta Guillermo Farre, Movistar Pluseko ekoizlea. Hasteko, nironek galdera bat egingo dut. Jakin nahi nuke nola sortu zen proiektua bera. Batez ere ekoizlei galdetu nahi diet, Koldo Juan eta Guillermori eta baita Iziarri ere. Jakin nahi nuen kasu errealetik iritsi ote zineten Josoi Nevenkara edo Juanjo Milasen liburutik, badakit Maixabelen elkarrekin lan egin zen dutela, eta bueno, Juli Katmandu, Espejo en el Cielo filmetan ere elkarrekin lan egintakoak zineten, eta horiek ere benetako gertakizunetan oinarritu daude, beraz, inspirazioa zein izan zen egunkarietatik etorri zen, nondik? Pues bueno, cuando estábamos Egunon. ya estrenando Maixabel estreinatzar geundenean Iziarrekin eta Isarekin lan egiteko esperientzia zoragarria izan zen, profesionalki bezala baita pertsonalki ere, eta Joani eta Bio interesatzen zitzaigun berarekin lan egiten jarraitzea. Eta orduan istorio batzuk proposatu genizkien, horien artean Nevenka zegoen 3 ziren, eta 3 benetako gertakizunetan oinarrituta zeuden, Iziarri gehien gustatu zitzaizunan Nevenka izan zen, eta hor erronka izan zen nola iritsi Nevenkara. Maixabelekin egindako prozesu baten antzeko egitea, pertsonaia errealara iristea, ingurukoen gana, errespetutik eta sentiberatasunetik hain gai delikatua ukitzerako bidean. Juan Jose Milasen liburua hortzegoen, Ana Pastorren dokumentala ere bai, eta gero edabideetan agertu ziren albisteak, eta bueno, idatzi zen guztia, prentsa idatzi zen guztia. Eta beraz, Ana Pastorrekin harremanetan jarri ginen, hasteko, eta horrek lagundu zigun Nevenkaren gana iristera. Eta behin Nevenkarekin lanen hasita, bueno, hurbiltzen saiatu ginen, kontua handiz, kariño handiz, berarentzat ere, bizi erabaki moduko bat zen, berari buruzko film bat egitea, azkenean lortu genuen konbentzitzea, eta hemen gaude pozik. Pues efectivamente Koldo y Juan me propusieron... Bai, Koldok eta Juanek bueno, berriz elkarrekin lan egitea proposatu zidaten, eta oso ideia ona iruditzen zitzaidan. Historio batzuk ekarri zizkidaten, Nevenka antzegoen, bueno, bere garaian ezagutu nuen, baina neukan hain fresko ere, eta ikusten zitzaidan oso historio egokia zela kontatzeko. 23 pasatu dira, eta distantzia horri esker jasarpenean sar gaitezke, baina baita ere ze puntutan gauden orain pentsatzea, ezta? Duela 23 urtean horrela bizi izan zuen berak, eta horrela jaso zuen Espainiar gizarteak, eta jakin genuen nola gauden gaur egun. Isari aipatu nion, eta berak esango dizuez zergatik sartu zen historia honetan. Bai, bueno, zabadetu genuen bolada batean, ea komeni zen, pertinentea zen ala ez, berriro horrelako historio batera itzultzea, ezta? Ea horrek bazuen oihartzun bat gaur egun, eta argi eta garbi, erabaki genuen, baietz konsentimentua, sentiberatasun gaietan aurrera egin dela, jazarpenari dagokionez, baina oraindik ere bazirela zenbait gizarte mekanismo hor daudenak, eta beste ikuspegi batzuetik, beste alderdi batzuetatik, baina beti arrakala bat bilatzen da, non ez dugun erabat biktimaren bertsioa onartuko. Bueno, hori sozialki argi eta garbi ikusten ari da, lehen lerroan dago gaia oraindik ere. Enhorabuena por la película. Zorionak filmarengatik, jakin nahi nuke aktoreak nola hautatu zenituzten, eta aktorei nola sortu zenituzten pertsonaiak. Eskerrik asko.
no te podías equivocar. Casting horretan No te puedes equivocar en ninguno. ezin zenuan kasartu. Inoiz ezin duzuan kasartu, baina kasu honetan pertsonaiak oso zailak ziren, oso muturrekoak, oso konplexuak. Nebenkaren aldetik, hauskortasun bat behartzen, ez, gizon honek haus zezan, baina indartsu izan behar zuen baita ere zulo horretatik ateratzeko. Eta gizonaren pertsonaiak ere izan behar zitun alderdi ezberdinak ikaragarria da batzuetan, baina karisma bat bazuen jendearekin moldatzen bazekien, simpatia zeukan, beraz kastina luzea izan zen, Mireia Juarezekin lan egin genuen. Mireia nahiko goize azaldu zen eta benetan harritu egin genituen komunikatzeko gaitasuna handia dukalako, egia komunikatzeko, gero berriz etorri zen, ze ezin nuenan kasartu esan duan bezala, Urkorekin batera ikusi beharra neukan, baina benetan ukitu egin nuen, ez? Unkigarria baita, denok ikusi duzuen bezala. Ñabardura asko komunikatzeko gai da, eta beti egiatik hori oso zaila da. Urko Maixabelen ezagutu nuen, kastinera etorri zen, ze berriz ere pertsonaia honetarako ikusi beharra neukan, eta ni banekien ostasun hori karriko zigula, empatia falta hori, ez da. Baina gizon populistaren beste alderdi hori ere ezagutu beharra neukan, ez, bere herriarekin bat egiten zuena, eta, aktorea handia da, 2 aktore ikaragarri dauzkagu, eta... Pues, hola, egunon, buen día. Pues, la verdad es que para preparar el personaje, yo creo que... Pertsonaia prestatzeko, Todos desde el primer momento, ¿no? hasieratik denok genekin ez genuela imitazio batean erori nahi. Nebenkak berak esaten du bere historia ez dela soilik berea, ez, beste emakume askorena ere badela beste asko bizi zautelako horrelako zerbait. Beraz, dualtasun hori, ez, landu dugu jazarpen aurreko eta jazarpen osteko nebenkarena, ez. Nola pertsona baten identitatea hautsi daiteken, horrelako prozesu traumatikoa bizi duenean etengabekoa, eta hain izugarria dena. Ni saiatu naiz etengabe duintasuna mantentzen. Eta nebenkak bere buruarekiko maitasun hori nolabait adierazteko, ze salatzeltzeko, fede handia eduki berzu zure buruagan, oso zaila baita horrelako zerbait egitea. Eta nik uste dut hori izan dela oinarria, pertsonaiaren oinarria. Pues en mi caso... Egunon, nire kasuan benetako pertsonai bat zenez, ezin bestean bere irudia bilatzen duzu, ikustean nola mugitzen den, nola hitz egiten duen, nola espresatzen den, baina ez genuen kopia bat egin nahi, eta horregatik beste nonbait bilatu behar ziren beste gauza batzuk ere. Dokumentala ikusterakoan, biktiman pentsatzea ezinbestekoa zen, bere ikuspegitik ikustea ezinbestekoa zen, baina nik hor pentsatu ez, baina alderantziz, nik ezin dut betaurreko horiek jarri, nik ukatu egin behar dut, beste aldean jarri beharra daukat. Eta behar bada hori izan da gogorrena. Alegia psikologia manualetara jotzea, ikustea ze patroi dauden, zer edu dauden jazartzaileen artean, tatutxarrak ematen dituztenen artean, eta orduan, nire zenetik jo nuen, eta gidoitik eta horrekin, jolasean hasi nintzen, ezta? Jolasetik ni erabat harrapatzera pasatu naiz, eta hor aktorearen eta pertsonaien arteko muga horiek nolabait ezabatu egin dira, ezta? Hori izan da aktorearen sakoneko lana. Kanpotik beldurra ematen du, baina plazera ere eragiten dio aktoreari, ezta? Pertsonaia barruan egoteak motibatu egiten du. Hola, no, es que, gracias. Buenos días. Egunon, Gracias por esta película. Mila esker film honegatik. Oso garrantzitsua da zelako hausnarketa egiten den bertan, ez, nola biktima bat isolatzen duen gizartea. Gustatuko litzateke nebenka hemen egotea,
Ze gustatuko litzaidake berak zer esan nahi dion herrialde honi alde batera, albo batera utzi zuena eta beste herrialde batera joan behar izan baitzuen ondorioz. Mezu argia da. Itziar Isa, gustatuko litzaidake kontatzea ze ekarpen egiten duen fikzioak dokumentalaren aldean. Fikzioak ze ekarpen egiten duen Nebenkaren kasuan, eskerrik asko. Dokumentari dagokionez, hori gertatu zen garaiaren ikuspegitek eginda dago, eta geroztik erabateko hausnarketa bat egin du Nebenkak, terapia bat egin du, pertsonalki hasi da, biziraun alizateko, eta orduan interesatzen zitzaigun ikustea ze gertatu zen une horretan, eta ze haustura egon zen hor jazarpenetik auzitara joan ziren arte, eta ze gertatzen zen bitarte horretan gizartean. Guk hori egunero bizi dugu, egunerokoan, baina fikzioak badu beste zerbait, empatia, berarekin bizi zara, berarekin unkitzen zara, eta emoziotik, unkiduratik sentitzen duzu, eta horrek intelektualitatetik asko zarago zaramatza. Gidoian oso presente geneukan Nebenkaren historioa leku batetik eta bestetik ikusi dezakezula. Eta guk oso argi geneukan jazarpena landu nahi genuela, epaiketari denbora gehiago emateko aukera ere bageneukan, ze, benetan hori gitzikagarria izan zen, Adolfo Barrerak nola prestatu zuen Nebenkak aurkeztu zuen kereila hori. Baina iruditzen zitzaigun jazarpenen inguruan, ulertu beharra geneukala, oso zaila dela jazarpenaren biktima bat ulertzea. Hasieratik hori, zehatz mehatze kontatu nahi izan genuen, sartu nahi izan genuen, eta sufritu nahi izan genuen, eta jakina hortik ateratzea ere garrantzitsua da. Alegia, bera ateratzen denean eta egoerari aurre egiten dionean, prentsaurreko hori epikoa iruditzen zait. Alegia, bere herrira iritsi eta diskurtso ofizialari aurre egiteko gai izatea, Ponferradan nagusi zen beste diskurtso horri aurre egitea. Eta duintasunaren bide horretan laguntzea, esango nuke hori ematen duela fikzioak, epika hori ematen dizula. Horretan saiatu ginen behintzat. Enhorabuena por... Zorionak, filmarengatik. Mirutze zaite, izugarria dela. Aktoren lanagatik, gidoiagatik, zuzendaritzagatik. Nik terrorea sentitu dut, benetako beldurra, adibidez hoteleko gela horretan, horre beldurrezko film bat dago. Eta oso ondo iruditzen zait, gizonek ere, beldur hori sentitzea, ezintasun hori sentitzea, impunitate horren aurrean. Pixka bat hurbiltzeko, oraindik ere emakume askok nozitzen duten horren aurrean. Zorionak benetan horregatik, eta galdera izango litzateke alderdi teknikoari buruzkoa, fotografia, irudia, plano holandarrak, diagonalean eta abar, nola egiten da diseinu hori, nola diseinatzen dira plano horiek, kolore kodea, pixkat garapena, edo ibilbidea aldatzeko, makillajea, jantziak, mila esker, galdera horregatik eta pelikulari buruz esan dezunagatik. Bai, artea, jantziak, makillajea, pelukeria eta fotografia, irudia asko landu da. 2000 urtera joan behar genuen, hori sortu behar zan, asko aldatu da dena, epokako, garaibateko pelikula da, nolabait, eta estetika bat ere sortu behar zen, fikzioa baitzen, kolore gutxi batzuekin lan egin dugu, ez daude paletako guztiak, eta Carmele Soler eta Sergioren lana izugarria izan da, makillaje eta pelukeria egin dutenak,
batez ere nebenkarekin, ikusteko rendekapen fisikoan zer nolakoa izan da. Mikel Serranoren lana ere hor dago artearen aldertik, dena gauza bera kontatzeko. Gris Jordanaren lana ere hor dago. Esaten genuen nebenka ondo aurkeztu behar genuen hasieran. Ze gure irudia, daukagun irudia, beti biktimarena dela prentsaurrekoan, baina bera oso ahultundua hasi zen, oso ziur, oso gazte, ilusio handiarekin, hori ere kontatu nahi genuen, hor argia dago, filma oso orekatuta dago, bera argiz betea dago, eta gero, jakina, pixkanaka kamera okertzen ari da, eta iluntzen doa filma, eta esango nuke lana garrantzitsua dela talde osoarena, eta gustatzen zait zuk hori azpimarratzea, ze dana oso zainduta dago denok hildo beretik joateko, norabide berean. Bueno, y el músico que llega al final... Eta musikoa Xabi Fon bukaeran iritsi zena, baina emozioa erantzten diona lanari, denon lana da. Kaixo Itziar, zorionak filmak unkitu egin hau. Azken 23 urteotan nola aldatu da Espainiar gizartea sexu jazarpenaren inguruan? Eta beharrezkoa zen filma begitea hor gauzak are gehiago aldatzeko, hori da nire galdera. Eta bestalde, jakin nahi nuke, ote duzun irudipenik oraindik ere impunitate edo zigorgabetasun horrek aurrera jarraitzen duen politikariengan gaur egun gizarteak oraindik babesten dituen naiz eta susmoak egon. Bai, denok erantzun dezakegu, gizarte aldatu da. Gizonen batek erantzun duen zenbateraino aldatu den gizartea. Es mejor que ahora contesten Itziar o Mireia. Itziarrek edo Mireiak erantzutea merezi duela. Bueno, guk uste dugu interesgarria dela ikustea Espainia nolakoa zen 2000-2002 urteetan, gizarteak aurrera egin du jakina, eta horrek poztu egiten gaitu, baina jakina horrek ez du esan nahi bidearen 10% ere egin dunik. Guretzat film hau ekintza politiko bada, zerbaitegatik egiten dugu. Sinetsita bai kaude, balio bat izan dezakeela, eta balio dezakeelako gaztak ikus dezaten, orain dela gutxi, herri oso bat, jazartzaile bat bestera ateratzen zela. Behar bada hori elitzatekela hain posible gaur egunean. Beraz, filmak badu bokazio hori laguntzekoa, aldaketan laguntzekoa. Nik uste dut esaten denean harreman bat izan du berarekin, eta beraz, jazarpenerako bidea ireki da. Nik uste dut hori jada ez dagoela hor aldaketa bat egon da, bortxaketak, ezkontza barruan kuestionatzen dira, eta bar, hor pixka bat ireki da burua. Baina, badago beste gai bat, zergatik behar izan du hainbeste denbora salatzeko, jakina, jazarpena bizi izan baldin baduzu, gehiagikeriak nozitu baldin badituzu, gauza asko prozesatu behar ditu, eta hori guztia kudeatu behar da. Hori filmean ikusten da, zer ekartzen duen salaketa batek, naiz eta dena modu egokian eginda ere, ala ere alde egin behar izan zuen, beraz, oraindik asko falta da alde horretatik. Ni gaztea naiz eta enuen kasua ezagutzen. Esango nuke, neri arraro egiten zait, zuen belaunaldiko gai horrek zenbateraino ukitzen zaituzten prentsaurreko horrek. Esango nuke, maila publikoan hori jada ez dela gertatzen. Prentsak biktimaren alde egiten du, maila publikoan, beraz hor badago jarrera asko argiagoa biktimaren alde, baina Joanek esan duena arlo intimoan eta erdi publikoa den horretan ere hor lan asko egin behar da, horregatikan historia honek ukitu ninduen, eta ulertu nezaken zertaz ari ginen hizketan, edo bizi izan duzu, edo zure lagunek bizi izan dute,
edo eskolan ez dakin norke bulinan ozitu du. Nik uste dute hori guztia hor dagoela, eta uste dute film honek lagundu dezakela gune publiko horretan jasartzailea edo erasatzailea norden esateko, ez? Asko falta da hor, oraindik, eta uste dute film horrek lagundu dezakela arlo horretan, hain zuzen ere. Bai, isiltasun konplizea filmean ikusten da, eta horrek aldatu behar du. Bai, gizartearen erantzuna aldatu da, horretaz sinezitan nago, edabideetan, kalean, ni asko unkitu naute orain dela gutxi gertatu diren gertakari batzuek. Baina oraindikan biktimarengan jartzen dugu fokua, alegia hitz egin dezala eta salatu dezala. Ez, erasotzaileari erreparatu behar diogu, horiek isolatu behar ditugu, eta ez dugu konplize izan behar gure isiltasunarekin. Bueno, hay muchos mitos todavía pendientes. Mitu asko geratzen zaizkigu, ez daukagu oraindik hoietako bate politikan, enpresan, eta ziur gaude hoiek ere etorriko direla, baina esan bezala oraindik asko dago azaleratzeko, eta leku bat egiteko entzun dadin, eta gertatzeari usteko. Hori gehiago gertatu ez dadin. Egunon, ni jakin nahi nuke filma zergatik etzen Ponferradan filmatu, hasieratik argi zenuten, etzen utelan filmatuko edo bidean zehar utzi zenuten kanpoan aukerari? Benetako gertakaritan oinarritua dagoenez, kontu garrantzituetako bat herria zen Ponferrada. Bueno, kokapenak ikusi genituen, lehenbiziko eskarak egin genituen udalean, ura baizen leku nagusia. Hori duela urtebete luze, 2023ko udan edo egin genuen, baimenak eskatzearena. Normalean, erakunde publiko batera jotzen duzuenean, baimen eske, denbora bat behar izaten da, erantzunetarako, eta udan, gauzak mantsuago kudeatzen dira, baina konturatu ginen, zetorrela, inolako erantzunik ez bai izkorik, ez ezkorik, ez? Isiltasun administrazioa, ez? Pasatzen uste bat zegoen, eta jakina denbora horrela joan, eta erabaki bat hartu behar genuen, bertan filmatzeko, edo ez, erantzunik jaso ez genuen ez, ikusi genuen, asmoa zela gukanez filmatzen ustea, ez? Bestalde, esan behar dut, behin baino gehiagotan joan ginela Ponferradara, Isa eta Itziar joan ziren, lehenbizi, eta gero talde teknikoa, kaleak ikusteko eta bar, eta hor irudipena zen historiaren ganako zen ezin zela Nevenka kasuaz oso modu askean hitz egin, ez? Nolabaiteko beldur batzuk eta isiltasun arraro batzuk ikusi genituen edo sentitu genituen bertan. Eta beraz erabaki genuen ez behartzeko bertan filmatzea. Beste hiri batzuk aurkitu genituen, Gaztela Leon eta Zamora aukiratu genuen. Publiko egintzenean, Zamoran filmatuko genuela eta Bilbon, edabideetan jakintzenean talde sozialista galdetu zion gobernuko taldeari zergatik zen baimena eman, Ponferradan filmatzeko, eta uste dute kultur zinegotziak erantzun zuela esanez filmak kalteak ekartzitzakela, arkitekturaren ikuspegitik ez da, herriko arkitekturari kalteak eragingo zizkiola, esia, gaztelua eta holako ezer etziguten esan guri, edabideetan irakurri genuen. Beraiek esan ziguten horregatik ukatu zigutela baimena, baina benetan hori ezen gertatu, ez ziguten ukatu, beraz beraiek ere ez zeukaten oso argi nola ukatu, nola eman ezezko hori, ez da? Hola, yo quería, Kaixo, Martínez de Infobaetik nator, eta azpimarratu nahi nuen edabideen kontua. Mireia zu gaztea zara,
eta hau guztia aldatu dela badakit, baina impresioa daukat oraindikan feminismoa, jazarpena, hori guztia instrumentalizatu egiten dela, biktimizazioa instrumentalizatu egiten dela edabideen aldetik. Izugarriak dira horra gertzen diren irudi batzuk 2000 urtekoa, Ana Rosa Quintanaren kasua, pentsatzen dute, iritzi berbera izango duela oraindik ere, baina jakin nahiko nuke nola ikusten dituzuen gai hauek guztiak ideologiaren baitan. Alegia nola eskuinak jarraitzen duen, tresna moduan erabiltzen gai hau emakumeen kontra joateko. Nik uste dut hori oraindik ere gertatzen dela. Bai, niretzat da galdera, bai, barkatu. Bai, orokorra da, lagundu jazuen, mesedez. Bai, erabat ados, arrazoia daukazu, Davide jarraitzen dute gaur egun ere emakumea objektu moduan erabiltzen, ez? Ikusten ditugu, ez dakit noren Andrea, ez dakit noren eskalaguna, bere identitate propioa eman gabe, ez da hori norbaiten propietate bat izatearekin dago lotua, ez da? Edo esaten danean, emakume bat hilda, pentsatzen dugu, ez da hil, era hil egin dute, beraz, nik uste dut horretan jarraitzen dugula. Baina esan behar dut nire inguruan behintzat hori asko kritikatzen dela, ezta? Jendea haserretu egiten da, nire saretan izugarrizko erreakzioak egoten dira horrelako titularrak ikusten ditugunean. Nahiko reakzio bizteralak gainera barrukoa. Nik uste dut horrelako jendea beti existuko dela eta horrelako filmek zentzua daukate. Ez dakit kontzientzia horiek mugitua egitezken, hori hor zalantza egiten dut, baina azken batean ez da film bat soilik jazarpena sentitu duten horientzako, ze guk hitz egiten dugu, gure artean jada hitz egiten dugu, elkar ulertzen dugu. Beraz, bestelako jendearentzat ere balio behar du, alegia hori auzitan jarri behar duena, galdetu behar du. Ez jazartzailea den, erosatzailea, baizik eta horietakoren baten lagun ote den. Nahi iruditzen zaite violentzia matxista oso gai erreala dela, astero bizitzak eramaten ditunek, 1200 gora emakume, kontatzen hasi zenetik, eta hori erabiltzen da titularrak sortzeko, edo kontrobersia sortzeko, uste tamalgarria dela, ze jende askoren bizitza dago jokoan, eta ume askoren umearo hori, ez da, emakume askoren osasun fisiko eta mentala, hori besterik ezin zakete esan, ez da, tamalgarria iruditzen zait, beraz hori erabiltzen moduen erabiltzeko, eta esango nuke gai hau estatu gaia dela bizitzen kontua, eta politikoki horrekin jokatzari utzi behar zaiola, hori da nire iritzia. Euskaraz, ea zaluko zenuken pertsonalki ze arrasto utzi dizun pertsonaiak, alkate akosatzailearen rola jokatzeak, eta bestetik emakumeak ez ezik gizonak ere apelatzen dituenez pelikula honek, ze mezu, ze gogo eta trasladatu lezakeen edo zure ustez beharko lukeen pelikulak gizartean. Neure kasuan, konturatu naiz, zen orainoko kaltea egiten diegun emakumeei, ez? Gure, ez dakit, egunerokotasunarekin, gizonak izatearekin badator, rol berezi bat daukaguna, eta gure izateak kutsatzen du emakumea hor nonbait. Orduan nire pertsonaiak hori erakutsi dit pelikulan. Adibidez, Mireiarekin dauzkat zenbait sekuentzia non konturatu nahi zen, hau, konportamendu hau egiten duena pertsonaiak ni neu ere egin ditut, normalean, bizitzan. Eta horretaz konturatzean, beldurra ematen du. Da, nire ustez hau, beti pentsaten dugu, soine benka kasua, emakumeentzako pelikula dela, emakume baten bizitzaz doa, ez dakitze gertatu zitzaion, nola baldatu zuen bere burua, honi buelta emateko, eta ez dakitze eta ez dakikual. Emakumeentzako bai,
eta gizonezkoentzat ere bai. Porque hor dago, benetako nire ustez, benetako ikaskizuna hor, pelikulan. Porque gizonezkoak hemendik asko atera dezakegu, gure konportamentuaz jabetzeko, konturatzeko, aldatzeko, seinalatzeko, da salatzeko. Orduan, badauka asko, esan behar gizonetaz. Ez dakit erantzun dizudan. Bai. Sí, hola. Bueno, pues la película no puede ser más redonda, el rodaje. Tira, filmak ezin du borobilagoa izan, oso inteligentea, pertsonaia zoragarriak dira, ze oso ondo karakterizatuta daude, ez dago monstruorik, ez, pertsona horiek aldatzen dijoa, ze horre egiten daude, fiskalak arreta eman dit, ez da, portxaketa multiple haiek gartzen dizkigu gogora. Infobaeko lankideak esan duen bezala, azken 20 urteotan, uste dute sentsibilizazio bat badagoela, baina negazionismoa ere badago, dena ukatzen da. Klima aldaketa, hau beste, baina hau ere ukatzen da. Argi esateko eta esaldi bakarrean. Nik galdetzen dion nire buruari, ea, alkate hori bere burua biktima moduan ikusi zuena, seguruena Madrilen joan litekela biktima bezala gertzean bere burua, ez da, nola provokatu egin zuen emakume gazte batek, bere Andrea galdu berritan, eta bar, osea, behar bada hori egin ziteken. Alegia, esango nuke hausnarketa bat beharrezkoa dela, azken 20 urteotan hezkuntza saiatu da gai hauen kontra borroka egiten, baina ez daukat oso argi arrakasta handia lortu dugun horretan. Tamalez. Horrerapen egiten den bakoitzean, gero atzerapen bat ere etortzen da. Resaka moduko bat, ez da negazio bat, ukapen bat, baina guretzat, historia hain argia da, ez dago inolako zalantzarik, geratzen. Pertsona batek inoiz salatzen ez zuenean eta esaten zioten ere salatzeko, egin zuen, ez da, beraz aintzindari bat da. Jakina, gauzek aurrera egiten dute eta erreakzio bat beti egoten da, beti egongo da. Hori historiaren parte da eta gizartearen aurrerapenaren parte da. Beti egongo da jendea esango duena, iragana hobea zela. Baina horrekin bizi behar dugu, beti bizi behar dugu, horrekin lan egiten dugu. Ez dut uste zer berria denik. Baina egia da, une horiek gertatzen direla, none biktimek publikoki esan behar dutela, uko egiten diotela indemnizazio bati, ez? Bakarrik irudi garbiago eukitzeko, ez? Badakitelako kritika hori jasoko dutela. Amaitzera goaz, baina Guillermoren hitzak ere entzunen dituzke, ez? Ze leku izan zuen proiektuan. Movistar Plusera proiektu hau iritsi zitzaigunean, istorio bat, iritsi zitzaigun, gidoi bat, Izierrena eta Isarena. Eta Movistar Plusen aurkitzen genituen ditugun osagai guztia zeuzkan. Telesail originalak, jatorrizkoak, gidoiak, empatian ikuspegiti funtzionatzen zuen, istorio bat ezagutzen genuen, baina fikzioaren indarra ere ikusten zen pertsona batengana hurbiltzeko. Nik klik egin nuen istorio honi dagokionez nebenkaren empatia horretan. Ulertu nuelako, ze ausarta izan zen. Historia ezagutzen duzu, baina berarekin batera bideo hori egiterakoan konturatzen zera, zenolako kemenez jokatu zuen eta filmak hori jasotzen zuen. Talentuaren etxea izan nahi dugu Movistar Plusen eta horregatik babestu genuen proiektua Iziarrek bere ikuspegia eman ziezagun eta baita ekoizleek ere film aliketa honena ekartzeko. Oso harro gaude, parte hartu izanaz, eta batez ere aretoetara joango delako, hor baita gu erronka handia, ez? Nola lortu film handiek bat egin dezatela ikuslekin, tsunami handi honen barruan hainbeste film, hainbeste telesail dauden horretan.
zinematara eraman nahi dugu, moduz zainduan estrategikoan ikuslerekin bat egiteko, eta gero plataformara iristen denean, fenomeno bat izan da baita ere, oso pozik gaude. Eskerrik asko, nik zerbait erantzi nahi nuen. Aretoetatik pasatze hori gertatu da Buenavistari esker, bide lagun ikaragarri izan da, Maixabelekin ere hala izan zen, filma hasi egin baitzen eta egan egin baizuen, eta uste dugu kasu honetan ere bertin gerta daitekela, ze gidoiaren hasieratik modu aktiboan sartu ziren filmean, oso konbintzuta zeuden eta lagun leialak ditugu. Bai, gainera uste dute datorren astean estrenatuko dela, ez da, bai, 27an. Hala, denok zinemara eta bukatu beharra daukagu. Eta mendik aterako gara, beraz. Eskerrik asko.